Bueno, pozik gatoz, lehen aldiz akordio batera iritsi garela legaldi honetan gobernuko kideekin, eskerrak ematea jarreragatik eta bereziki Mikel Arruabarrenari. Eta iruditzen zaigulako Aiaraldea ekonomikoki, sozioekonomikoki suspertzeko ponentzia hau benetan garrantzitsua dela. Egin dizkiogu jatorrizko proposamenari pare bat zuzenketatxo, txikiak, lehena, erreferentzia egiteko aurreko legealdiko legezbesteko proposamenari, EH Bilduren ekimenez sortu zelako, eta bigarrena erreferentzia egiteko gaur egun pairatzen ari garen koronavirusaren krisiari, iaz etzegoena, eta beraz horrek ekar ditzakelako aldaketa batzuk. Zehazteko, esan behar da koronavirusaren krisiak argi dago mundu mailan jo duena, jotzen ari dela bereziki gogor jada gainbeheran zetozen hainbat eskualdetan eta Aiaraldea horietako bat da. Aiaraldea ez ulertuta bakarrik administratiboki, Arabako kuadrilla baldizateke horretan, modu horretan, non 5 udalerri dauden, Laudio, Areta Barne, Amurrio, Okendo, Aiara eta Artziniaga, baizik eta zentzu geografiko batean non Bizkaiko Arratia, Nerbioiko 4 udalerri ere sartuko liateken, Urduña, Arrankudiaga, Arakaldo eta Orozko. Beraz, esan behar da, koronavirusaren krisiak larriagotu dituela langabezi datuak, Amurrion eta Laudion biltzen dutenak eskualde horretako biztanleriaren 67%, ja 17%ko langabezia dago, EAEko batazbestekotik 4 puntu gorago. Esan behar da, lan prekarietatea dagoela, pasaden urtean egindako kontratu berrien 90% gora behin-behinekoak izan zirela, lan istripu desente egon dira eskualdean, azken 10 urtetan 20 hildakotik gora egon dira eskualdean, kaleratzen mamua hortxe dago, aipatu da lehen, Tubacexen 150 langile kaleratzeko mamua dago, Tubos Reunidos ari da azken 10 urteotako 7. ertean, Orozkoko Artiatzen ere arazoak dauzkate kaleratzen mamuarekin, eta beraz, hor badaude datu sozioekonomiko batzuk kezkagarriak eta koronavirusaren krisiak larriagotu dituenak, baina badaude beste datu batzuk ere kezkagarriak, zahartzea eta etxe hutsen kopurua ez da EAEko eskualde okerrena, baina bai dagoela mediatik gora. Mugikortasunari dagokionez, azken egunotan adibidez, eta hori lotu behar da baita ere koronavirusaren krisiarekin, murrizketa handiak egoten ari dira C3 linean, esan zaigu Renfetik ez daudela makinistak linea horretan operatzeko urtarrilera arte gutxienez, eta beraz murrizketa handiekin dabiltza, eta hori izan beharko litzateke aldiriko linea hori Aiaraldea egituratzeko tresna garrantzitsu bat, eta gero badago krisi honekin ere osasunarekin lotuta dagoena aspaldiko aldarrikapen bat eta da eskualde mailako ospitale bat egotea. Beraz, gai hauetaz eta beste askotaz eztabaidatuko da ponentzian, gonbidatuko ditugu esan bezala adituak, akademiakoak, aditu instituzionalak, hautetsiak, eta baita ere eragile sozialak, eta bestelako adituak eta arituak. Eta horiekin batera helburua da plan bat egitea, non diagnostiko bat egingo den, hainbat jarduera ekimen zerrendatu, ondo finkatuta egon beharko direnak tokian, denboran eta baita ere arrokontuan ere, eta azkenik, espero dute baita ere adierazle batzuk zehaztea, denboran ekimen horien gauzatzea ebaluatzen joateko. Badakigu administraziotik bakarrik ezin dela eskualde baten sozioekonomia berpiztu edo suspertu, baino ez da gutxietsi behar ere administrazioak izan dezakeen lana katalizatzaile moduan eta babesle moduan. EH Bildutik ere badugu aurreko legealdiko ponentziaren eskarmentua, gure ekimenez sortu zen Ezkerraldea, Meatzaldea eta Oarsoaldea suspertzeko ponentzia,
eta espero dugu hemen ere, esan den bezala, talka plan interesgarri bat mahai gainean jartzea, neurri ekonomikoekin batera noski, eta epe luzerago begira beste plan estrategiko bat egotea. Gure partetik daukagun guztia jarriko dugu, ponentzia hau interesgarria izan dadin, eta ea denon artean aiaraldea sozioekonomikoki suspertzen dugun. Eskerrik asko.